Kaixo, gu Jon Paul Maialen eta nizune gara eta gure proiektua burdina da. Proiektu egiteko erabilitzugun materialak izan dira egurra, basia, mailua, espekak eta euskarriak eta beste eman gauza egiteko. Erabilitzuko eskuadrak eta torloioak, euskarriak basia hilotzeko, eta baita ere erabilitzugu pila bat, energia lortzeko, kable bat, bi kable, energia motorrera garraiatzeko, eta motor bat, energia elektrikoa energia zinetikoan eraldatzeko. Funtzionamendua da, pilako energia eroalen bidez juten da motorrera eta honek torloioa maigabean mugiarazten du. Eta orduan engranajea muiten da. Engranajeak barra baten bidez espeketara lotu ditugu. Ardatz baten bidez. Ardatz baten bidez. Eta ardatzak mailuei jotzen dio, mailua gora eta era muituak. Eta gure proiektuak laguntzen du. Hau izan da guztia, eta espero du gustatu izana. Eskerrik asko.